ikusten da eta postekoa horrelako ekintza baten ondoren gutxieneko akordio bat izateko kapaz izan gehala Alderdi Abertzale eta sindikatu eta abertzale guztiak akordio minimo bat manifestaldi bat egiteko, protesta egiteko, hau estelako atxiloketak pertsonal bat, politika egiteko modu baten, apustu baten kontrakoa bezala ulertzen dugu, eta gure ustez zoriontzekoa da gizarteak eman duen erantzuna. Oinarrizko eskubide horiek errespetatuz egin beharko dugula egin behar duguna, bizitzaren eskubidea errespetatuz noski eta gainontzeko eskubideak ere bai. Eta horretik gaude hemen, ez gator ezerren bila, baizik gure testimonioa azaltzera. Ez gaude ados gertatzen danarekin, da etorkizunean antzeko ankerkeriak ez egitea exigitzen eta eskatzen dugu. Gure partitik hain zuzen ere eskerrak eman behar dutxegu Euskal Herriko gizarteari, mobilizazio honetan parte hartzen dabelako eta parte hartze hori oso importantea dalako eta gehien bat egin dutelako lema oso konkretu bategaz, ez? Gehiengo sindikalak planteatu izan duena. Bestetik esan, atzo atxilotutakoak ondo daudela, ja espetxean daudela, Soto del Realeko espetxean daudela danak. Bigarrenez etorri gara esatera, politikari ezin zaizkiola bideak itxi. Ezin zaizkiola itxi politikari bideak. Eta hirugarren esatera, politikaren aldeko apustua inoiz baino sendoago egin behar dugula. Manifestazioa konbokatu dugu batez ere eskatzeko atxilotuen liberazioa. Guk ezin dugu onartu, gizarteak ezin dugu onartu, politikari batzuk, pertsona batzuk, politika soilik egiteagatik kartzelan egotea. Eta horregatik gaur berri on bat da hemen jende asko egotea hori aldarrikatzeko. Gure salaketa adierazi nahi dugu, jazarpen politikoaren aurreran, arduradun politikoen atxiloketen aurrean, errepresioa bidea ez dela aldarrikatu nahi dugu eta gaurkoan, finean, indarmetak eta ariketa bat da, herri ariketa bat da, errepresioa bidea ez dela esateko, herri honek konponbideak behar dituela esateko, eta konponbidearen bila urrats esanguratsuak emateko gai garela esateko.